Bilbora etorri gara gaur proiektu bat ezagutzera eta pentsa bezakezuen bezala proiektu horrek badu Debagoienetik ere. Goiena komunikazio taldea kide den Batura Mobile enpresa ezagutzera etorri gara. Iazko urte amaieran Euskalit Fundazioak egindako kudeaketa aurreratuaren sari banaketa ekitaldian brontzezkoa eskuratu zuen. Aplikazioak egiten dituzte mugikorretarako eta tabletetarako eta Gotzon Arzeluz Bergararra da sortzaileetako bat. Berarekin egin dugu hitzordua. Gotzon Arzeluz, kaixo. Kaixo. Batura Mobile duela 19 urte sortutako enpresa mugikorretarako eta tabletetarako aplikazioak egiten dituzue, garatzen dituzue. Zenbat aldatu ote da zuen egitekoa 19 urteotan? Erabat. Gu proiektuak hasi ginean app-ak bere horretan existitu teknikoki bai, baina merkatuak ez zituen ulertzen, ez zekin zezan. Kontuan izan, sasoi hortan 2006an telefonoia guztiak Nokiak ziala edo Blackberryak ziala. iPhonea orduan txeaz izan estatu batuetan bereziki irtetzen, baina internetez navegatu edo argazkiak atara eta guretzat gaur egunean oso arrunta dianak, hori danoi aldatu da. Guri tokau izan jaku, aldaketa askotan evoluziotik revoluziora, ez da? Revoluzioa denbora gutxian ematen den aldaketa handiak izaten die, eta gukola bizi izan dugu. Eta erokrizisak, horre hondie ekonomikoak eta bestelakoak ez. Eta guztio horri aurre egin izan behar dutza. Eta gaur egun hain garatuta dauden gai horietarako aplikazioak egiten dituzue zuek. Zertarako, zein da horien helburua? Horietan egon beharra dago? Bai, digitalizazioa da gaur egunean asko hitz egiten den kontu batez, ikastetxetatik eta enpresetara eta erakunde publikoetara eta danian. Orduan, telefono mugikorrak eta aplikazioak aldagai garrantzitsu bat prozesu horretan, ez? Gu konkretuki informatika munduan edo software munduan mugikorrak gailu mugitzen dien gailuak die, lehen smartphoneak ziren, gaur egunean gailu horrek kotxiak ere badie. Teknologiaz beteta datozelakoia gaurko egunez. Eta guri tokatzen jaku, erabaki ginen hor nolabait espezializatzea, ez? Mugikorretan, tabletetan, webguneak ere badaude. Zer eskaintzen dute aplikazioek, webguneek eskaintzen ez dutena? Aplikazioa garatzeko teknologia ezberdina dare, baina normalian, eta egia da, webgintzako teknologia telefonotarako asko aurreratua dela azkenengo urtietan, baina web batek esaterako zaila da telefonoak berak eskaintzen dituen, Bluetootha edo argazki kamera edo NFC bidezko ordainketak edo zenbait eragiketa webgune batez eikia. Eta ero beste kasu batzutan, hor manejatzen diren datuak, igual aplikazioak behar dau, datu batzu nolabait jaso edo batu, baina internetik ez da honian, ez da? Hor webguneak ez dauka kabidarik. Biziagoa da, interaktiboagoa da, zuek esan genezake, iaia neurrira egiten diezuela bezeroi jantzia, ez da? Bai, gu ez daukagu nolabaiteko produktu jakin bat, gu neurrira berdin da erakunde publiko bat izan edo enpresa bat izan, neurrira egiten ditugu lan bakoitza. Horrek eskatzen dau, ondo ulertzia benetan bezeruen behar hori ez, nolabait intangibletaz edo hitz egiten gabiz. Orduan hori nolabait pantalla batzutara ekarri behar dugu. Behar hori nola asetu gehiken pantalla batzun bitartez, ez? Eta horrek eskatzen da, ez da dana garatu. Hori baino gehiago da ondo ulertu.
Harrigarria da egia esan aplikazioek ezer nolako funtzioak betetzera iritsi daitezkeen, badakigu eskaerak ere hainbat eta bitxiak jaso dituzuela, ondo iruditzen baldin bazaizu, halako batzu ezagutzera joango gara. Bai, ederto. Hemen ditugu gotzon hainbat adibide, gailuekin lotutakoak kasu honetan, konta iguzu, hemen dugun hau adibidez, zer da? Bueno, hau demo txiki da, hau software enpresa bada, eta hau daukagu nolabait sistema biltegietan, enpresetan, sistema bat irudikatzeko. Orduan hau da intralogistikako soluzio bat, Oñatiko Pictolite Systems eta Arratxabletako aritu enpresarekin batera landutakoa. Eta honek egiten dauena da, nolabait eskari asko manejatu behar dienean biltegi baten, argi batzun bitartez, operarixuak irakurtzen dau, QR baten bidez, ze dan prestatu behar dauena, automatikoki pizten dira bezero bakoitzerako joan behar dien referentzia eta unitatiak, zema sartu behar dien, eta hemen jarriko leuke hemen ona joan behar diela 3, ona bat, ona esebez, eta horra 5. Orduan, zoiaz, hartzen dozu, orduan horrek egiten duena da, askartasuna, baina batez be, askartasunaz papelien basoiaz, banaka, zer baten, biltegi baten, asko tardatzen duzu, baina batez be, akatsak. Hor sortzen dira akats pilo bat, eta honekin horren murrizten da. Akatsak saiesten edo murrizten laguntzen du. Hori da, bai. QR-a, aipatu duzu, QR bitartez funtzionatzen du, eta hemen daukagu QR inprimagailu bat. Bai, bueno, kasu horretan, atatzen ditugu zenbait QR, gero guk ere frogak egin ahal izateko. Kasu honetan, neko proiektu berria da, eta Bilboko udalak bultzatu dau zabor organikoak eta kudeatzeko sistema bat. Orduan, gure aplikazioak egiten dauena da, ontzi organikoa, telefono bidez, zabaldu gu debago jenan, zenbait lekutan txartela dauzkagu, ni berrarakoa naiz, txartela daukat, hori nolait telefonora ekartzen dugu, baina hortaz gain, sistema hori dago udaleko zergekin eta lotuta. Orduan, hor pauta batzu dare, orduan, nire berziklatze tasa onakin banabil, horrek gerora, nire zergan izango luke, nolaiteko ugariak jasotzeko aukera, eta hori guztia azken batean, diozun moduan, konektatuta dago. Dana konektatuta dago. Hemen daukagu beste timbre bat, edo atarietan aurkitu aldugun, ez? Deitzeko aparatu horietako bat, konta egozu hemen daukaguna zer den? Bai, honek bere simulatzen dago, atariko zerak, timbriak, eta izango litzake, etxean eduki aldugun monitoria, ez da. Baina ze gertatzen da, ni bergeran bizita Bilbon lanian banago, ez. Etxean timbria jotzen badabe, app baten, ikusuko nuke, hemen ikusten dutena, ez, kamera honetatik, ikusi eta entzun. Orduan, ikusi aldot, nor dan, etxeko norbait bada, inguruko norbait bada, batia ere zabaldu izateko. Eta hitz egiteko aukerarik ematen du? Baita ere. Komunikatzeko aukera. Eta hemen, orain abeltzantzarako ere hasi zarete lanean, eta horrekin daukaz zerikusia mahai honetan dugun azken adibideak, ez da? Bai, hau da abeltzantzarako esi virtualak. Da kontzeptu nahiko berria, esan digunez, baina azkenian da, behiak edo zaldiak edo eremu jakin baten mantentzeko hardware eta software soluzio bat. Orduan, ezi fisikoak ipini behar izan gabe. Hori da. Nola funtzionatzen du honek? Gainera badator nolabiteko normatiba bat Europatik, ezi horrek, gero eta horrekentzeko edo... Orduan zela funtzionatzen dago? Proiektu hau izan beharra dago, Neikerrekin elkarlanean landu dugu, animalien nolabiteko mobilizatia bermatzeko. Orduan, aparatu honek,
aparatu bat jartze jako animaliari, behiari, esaterako. Orduan, abeltzainak egiten dauena da, eremu bat, webgune baten perimetratzen dau, markatzen dau, internetez, hau da nire zelaia, eta markatzen dut. Eta nik nahi dut, behi honek, edo behi hauek, hortik esateatzia, ez da? Orduan, hardwarea perimetro horrekin nolabait batzen dugu, lotu egiten dugu. Orduan, animalia gerturatzen danean, eremu virtual hortara, aztejako nolabaiteko soinu bat ataratzen. Estimulo positibo bat emote jako. Eta pasatzen bada hortik, nolabaiteko elektroestimulazio txiki bat, estimulazio negatibo bat jasotzen dau, eta hola, normalian 4 eta 8 egun bitartean ikasten daue hortik ez irtetzen. Tira, hauek dira adibide batzuk, baina beste erabateko lanak ere egiten dituzue. Bai, hone die, adibide batzuk, baduzko beste batzuk, autoelektrikuak kargatzeko aplikazioak eta abar, baina hone die, nolabait, gailu fizikuekin lotutako zenbait proiektu, baina badauzkagu bestelakoak ere. Adibidez? Garraio munduan, Euskotreneko aplikazioa baturatik kudeatzen da, Bilbo buseko aplikazioa ere hemendik kudeatzen da, aste nagusietakoa ere, Bilbon egon da, aste nagusietakoa ere hemendik kudeatzen dugu, hemengo futbol talde importantienak ere gugan konfidatzen dabe, eta azkenian bi moduko lantaldia dauzkogu, batzuk aplikazio publikoak nolabait egiten dituztenak eta beste batzuk enpresen barruko prozesuak eta hobetzeko app-ak garatzen dauenak ez. Horrezaterako Ulma Construcción edo CAF edo Sidenor moduko erakundetako egiten dugu lan. Aipatu duzu Ulma Construcción, Debagoienean, babituzue bestero gehiago, egin dituzue proiektu gehiago, harako? Debagoienetik gatoz, hori da? Nator, eta bai izan ditugu Debagoienan zenbait esperientzia, azkenengoa garatu dugu mankomunidadian dako Basko Navarroko ibilbidea, pasioan eta horko bertako historia modu irisgarri baten. Gotzon, 19 urte, gaur egun ze puntutan dago Batura Mobile eta ze erronka nagusi dituzu esku artean? Esan duzu 19 urte, bi lagun hasi ginen, egoera teknologiko baten, krisisa pasau dira, pandemia pasau dira, iztekotan ere egon gara, hori nik esan beharra dago, inok ez tozku enpresa bat kudeatzen erakutsi, beste ekintzaile asko gertatzen jakuena, eta zorionez gaur egunien 20 lagun gara, informatikoak ez garenok bere lan egiten dugu, diseinu mailan eta erabilgarritasun prozesutan lan egiten dabenak, berrikuntzan, eta bada sektore bat gorantza doiana, azkenean telefono edano dauzkogu, eta enpresak eta zidia ikusten bihurtu dela erramintza naturaldu eginda, igual hasierako urtietan guk ikusi bai, baina igual merkatuak onartzen ezaguena. Eta erronkei dagokionez, gure moduko beste hainbat enpresei gertatu aljakiena. Alde batetik personak. Behar ditu jasaugarri batzuk beteko dituzten personak, baina ez dago nahikorik. Eraldaketa teknologikoa, hor inteligentzia artifizialak zer ekarriko ote dozkun, sartuta gauz, inteligentzia artifizialian, ez dago inteligentzia artifiziala bakarra, asko dare. Eta ikusi nahi du guretzat ere eta gure bezeroentzat zer dan egin aldoguna. Inteligentzia artifizialak lagundu algaitu aplikazioak hobeto garatzen, hobeto egiten,
hobeto testatzen, baina aldi berian funtzionalidade berriak txertatzen, ez? Eta aldi berian gure bezeroak ere inteligentzia artifizialeko gaixoekin sartuta dabiz, eta hori ikusi beharko dugu horrek bi mundu honek nola eta noiz egiten daben bat.